Bueno, nitzako aulestin hasi nintzenetik beti ohitute egonaz jende nagusi xai eta antzerkixe erakusti eta ba oin 6 urte gutxi gora bera 5 urte hasiko nintzen aiustiko eskolan umiekin eta nitzako esperientzia barrixe da, ezta? Orduen askotan emototesan ariketak die nauzi zei emototzeten ariketa bardinek, ezta? Aiustin bebai urtiek eta nastau egiten dio oso ondo eta nik gustuta jate adibidez txiki zei eta bai nauzi zei ariketa bardinek emotie eta egixe da ariketa desberdin hoiekin, osea bakotsak diferente, edade diferenti daukixenez bat diferente reakzionetan dabela umiek, ezta? Gauza bat da antzerkisek ze ekarten daben, ez da? Azken finin gauzarik argixena da norbera adierazteko ba beste jolas moduen norberak daukesan sentimentuk eta adierazteko espazio libre bat izango litzake, ez da? Orduen adierazteko horretan ba, nik ariketa desberdinek erabiltzetsuaz. Beti ahazten az adibidez gorputzan eta ahotzan beroketekin, ez da? Segatik gorputza eta ahotza lantzen jakitie? Ba bueno, ba, azken finin oso importanti dalako gure gorputzan kontzientziaketie eukitzi, ez da? Eta gure gorputze zelan mobitzen dan eta zenbat aukera daukagu zen gure gorputzaz gauzak adierazteko. Bardin ahotzaz bebai, ahotza erabiltzerako orduen,